Eta iragarri bezala, orain, Laudio Atletismo Klubarekin hitz egingo dugu, ze aste honetan, asteburu honetan data nahiko garrantzitsua daukate euren egutegian, eta horretarako dauzkagu gurekin bai Maider eta bai Javi. Zer moduz? Ondo, Ondo, urduri ondo edo? apurue bai, urdurik gaude bai. Pasatuko da, bai. Vale, esandakoa, asteburu honetan daukazue 10 lasterketa. Zeintzuk dira lasterketa honen ezaugarriak? Hasteko ibilbidea. 10 kilometro dira, nahiko ibilbide laua, eta Garbea Areta auzotik luzatzen da, eta erdigunetik ematen da gehien bat. Herriko erdigunetik pasatzerakoan egia esan animazioa itzela. Jende pila bat, herria asko bolkatzen da lasterketan eta ikusle pila bat daude. Horrez gain, lasterketa honek inpaktu handia dauka ostalaritzan. Azkenean, 8:30 aldera kirolariak etortzen dira ja dortsalak hartzera, eta ordutik aurrera badaude inguruan, kafeak hartzen, prestatzen, lasterketa bukatu ostean ere, bertan herrian gelditzen dira, ezta? Lasterketa honek gainera partaidetza ez da aiaraldeari mugatzen edo, Euskal Herriko txoko ezberdinetako jendea dator. Gainera, proba mixtoa da. Nahazten ditugu bai korrikalariak, bai patinak, eta nabaritzen da. Azkenean patinek ez daukate agian lasterketak egiteko hainbeste aukera eta aprobetxatzen dute hau. Eta gero, gure antolaketa ere, azkenean, saiatzen gara antolaketari dagokionez, ahalik eta gauzak finen egiten, txukun, eta nik uste dut, lasterketan parte hartzen dutenen artean oso estimatua dela prestatzen dugun korrikalariaren poltsa. Eta ekarri dugu apur bat ikusteko aurtengo poltsa, bai? Urtero bezala kamiseta bat banatzen da, hauze izango da aurtengo kamiseta, ez dakit ondo ikusten den, krimenal. Kamiseta teknikoa, urtero bezala. Kamiseta teknikoa hori da. Horrez gain bufa, kolore bizia eta oso erabilgarria. Eta horrez gain, galtzerdi batzuk, hauek, bereziki guretzako eginak izan dira, guk aukeratutakoa apur bat, badakizu. Nik ez dut korrikarik egiten, baina badakit korrikalari batzuk dira, hemen ez estutzea, hemen apur bat bigoinago, eta saiatu gara galtzerdi berezi batzuk ere izaten. Eta poltsa hau osatzen dugu gero bebai, gure kolaboratzaileekin, gaietekin, jogurtak eta bestelako gauzak. Uste dugu poltsa estimatua izaten dela. Eta lehen oso okertz banabil, 10 proba ditzen zen Josito Memoriala, ez? Ez dakite aipatu nahi duzuen zerbait, Jositori buruz, urte luzez egin zaio menaldia berari, ez? Bai, urte asko soskatu da Josito Memoriala, egia zen gutako biok ez dugu aukerarik izan bera ezagutzeko. Jose Manuel Fernández izan zen klubeko korrikalari bat, klubean oso implikatua bai funtzionamendua, bai kideekin ere, eta bere omenez egindako proba izan da. Eta zenbat lasterkari espero dituzue? Zango dut nik, momentuz izenak emateak zabalik dago. Orduan, momentuz daramatzagu ja 400 eta piku korrikalariak, ezta? Guri gustatuko litzaiguke izenak ematean berrehun. Orduan, ja urbil gaude, orduan, pozik gaude. Gero umeekin, umeak gutxi gora bera, 200 korrikalari baino gehiago edukiko dugu. Aipatu behar da, ez? Berez lasterketa ofiziala hau da helduena egin baino lehen egiten dituzuela proba batzuk umeentzat, ez? Eta gauza bat garrantzitsuena da aurten 20% da emakumeak dira. Orduan, iaz baino emakume gehiago egon dago.
Eta aipatu duzu helen, bueno, oso lasterketa herrikoia dela, ez? Eta hori, adibidez, nabaritzen dela, pues, erdigunetik pasatzen denean, pues, jende asko dagoela, agian lagunak ikusteko edo animatzeko, ez dakit horrek berezia egiten duen hamarka. Ba, ez dakit, egia da klubean antolatzen ditugun probetan eta saiatzen garera izaera herrikoi hori mantentzen, ez? Azkenean, ba, gure herriak badituen aukeren artean kirolak badauka ikusle kopuru majua eta bada. Baina horrez gain ikuste dut proba honek badaukala be bai distantzia, 10 kilometro horiek, osea, distantzia homologatua dela. Orduan, ba, ez dakit, korrikalarien artean eta beti dago, beraien norberaren erronka hori, ba, denbora neurtua, distantzia bera, eta hori hobetzearen aldeko zera bat, ez da? Bai, azkenean bakoitzak bere erronka dauka, eta normalean da ba horik denborak hobeak egiteko. Orduan ba normalean horrela da. Eta dituzue, umeak, lasterkariak, aipatu duzue, 20%ak aurten emakumeak izango direla. Eta aparte dituzu ere patinak. Ez dakit nola sortu zen ere patinak sartzea proba honetan. Ba, behitu, herrian bada, aspalditik irristaketa talde bat. Eta klubarekin harremanetan jarri ziren, ba, beraiek ez dituztelako aukera asko lasterketak egiteko, eta bueno, pues a ber, aukerarik ikusten genuen nonbait lasterketaren batean edo beraiek ere parte hartzeko. Orduan, egiten ditugun lasterketen artean, ikusi genuen honek betetzen zituela apur bat beraiek berrituzten baldin. Ba, nahiko ibilbide laua da. Nahiko laua da, asfaltoa, eta bueno, eta gero kilometroak ere. Eta bueno, pues horrela hasi zen apur bat kontua, eta urtero, eta partairetza nahiko dauka. Eta nena aipatu dizuete umeena, ze nolako giroa sortzen da hor umeen lasterketan, ze batzuk, bueno, familiak joaten dira guztiak, gero da apur bat girigai ere. Da girigai. Bai, nik normalean adin txikikoen izen ematean egoten naiz, eta nagusiak beraien dortzala atzera etortzen direnean bapuntatzen dituzte. Orduan, ez dira kirolariak edo gu klubean dituztenak soilik, osea, familiako guztiek ekartzen dituzte beraien kideak ere. Eta bazkenean txikien lasterketa guztia Zumalakarregi etorbidean egiten da, 300 bat metro, eta jendez lepo egoten da, osea, oso animatu da, gainera txikiek dana ematen dute, bado astopera hasierako momentutik, gainera bebai kamiseta bat ematen zaie, eta orduan ikusten duzu olako urte horretako kamisetaren kolorea sekulako marea korrika egiten, eta oso polita da. Eta, bueno, Javi komentatuko dizkizu apur bat ordutegiak beti izaten da nagusien lasterketa aurretik. Orduan hasiko dira hamaiketan hasiko dira, 12 eta 15 urte bitartekoa, 1000 kilometro bat egingo dute, eta gero 11ak eta 10etan, ba 8 urte eta 10 urte, barkatu. 12 eta 15 urte bitartekoak 2000ak egingo dituzte. Hori da, gero 10etan, 10etan, 8 11 urte bitartekoa egingo dute kilometro bat. Eta gero amaitzeko 7 urte arte 300 metro egingo dute. Denak dira mistoak. Gero hasiko da ja patineteko lasterketa eta 10eko lasterketa, eta ere mistoak izango da. Eta, bueno, berez, aipatu duzue, jende mordoa egongo dela lasterketan, baina gero antolakuntzan zenbat zaudete? Azkenean antolatzeko gaude 6 pertsona. Gero
hau antolatzeko Ja, gero kaleetan egoteko, eta bat. kontatzeko eta dena, behar dugu lagundu pilo bat, ezta? Azkenean, egongo gara, 60 pertsona barru. Behar duzu, Azkenean, lasterketa honetan, patinak egoterakoan segurtasuna bermatzea ezinbeste. Patinetan doazen pertsonak ziztu bizian doaz, eta bidegurutze batean patinetan doan pertsona bati ez dio astirik ematen gelditzeko korrika doan agian bai. Orduan, segurtasuna bermatze aldera bidegurutze guztietan gutxienez 2 pertsona jartzen ditugu, dan apur bat lotuta izateko. Orduan, kudeaketa kontu bat da, baina gero bolondrezak asko behar dira. Eta klubean bere zenbat zaudete? Antolatzaile, korrikalari, horiek guztiak aintzat hartuta? Klubean gaur egun 200 bat edo federatuak izango dira. Eta 120 inguru edo federatu gabekoak. Gero gaude, ez federatuen artean, apur bat klubeko dinamikan kudeaketan eta laguntzen dugun beste gutxi batzuk ere. Eta amaitzeko, ez dakit, kanpotik ikusita behintzat ematen du nahiko osasun ona duela Laudio Atletismo Klubak, nola baloratzen duzu ez zuek? Bueno, hori gure helburua, gure konpromisoa, da laguntzea, ezta? Eta atletismoa zer den orkestea, ezta? Orduan, hori esate baterako, jokoen bidez, dira, eta horretarako maila bakoitzak entrenatzaile bat dago, eta egia esan lan handia egiten dute. Orduan, badago lan bat, ez da kasualitatea, ez? Azkenean, gaur egun pistan ikusten den emaitza ez dela atzoko kontu bat, baizik eta aspalditik ere indako hasia, ez da? Orduan, gaur egun pistan dagoen giroa eta kirolari kopurua potentea da. Nik uste dut klubak ere badaukala ere konpromesu bat herriko beste klubak bezala gazteak apur bat hartatuak izateko, bestela ez badaude kirolari lotuta ere aisialdirako dituzten aukerak ez dira inbeste. Ikusten dugu, txikitatik ikasten direnak ikusten dutela nagusiek zelan egiten duten, eta badagoela hor belaunaldien arteko lotura hori, eta zenbat eta gorago joan nagusiak txikiekin, ez dakit, eta hor mantentzea eta astebururo ara igotzea entrenatzea ere badela konpromesu bat, eta uste dugu aisialdirako aukera hauek beharrezkoak direla gaur. Ederto, Amintxir, Javi eta Maider, gurekin egoteagatik eta hau guztia azaltzeagatik. Espero dugu, igandean gainezka egitea, parte hartzeak, baina, antolakuntzan arriskua sortu gabe. Eta, mil esker berriro eta animo erronkarekin. Eskerrik asko zuei. Eta, badakizue, larun baterako eta iganderako badituzuela agendan datak eta itzordu zehatzak, bai Mendiko Eskolako urteurrena zein hamarkada azterketa, gogoratu, aste osoan daukazuela tartea jardea puntuz bizitatzeko, eta hor barruan, eguneroko albisteak ez ezik, ere izango duzuela aukera, agenda ere ikusteko, eta gogoratu ere, hurrengo astean berriro ere, ordu batetan, ostegunean hemen egongo garela, eta bitartean, ondo izan, eta asteburuan ondo pasa.